Bilbao forma parte de tu vida. Tú formas parte de Bilbao. Bizkaian dena konektatuta da. En 2 minutos la hemos hecho cerrar en 15 segundos. Iba uno detrás en Tiraboga y en el minuto 6, 14. Venga. Ya, venga. Egunon el ancho betik, egunon Bizkaiatik Kaebiligako 3 minutura hemen jokatuko da 3. mailako, brontzezko mailako 3. jardunaldia. Elantxobeko 37. traineru estropada. Gaur San Pedro egunez, Elantxoben egun nagusia, ekainako 29. Elantxobeko portuan gara. Eta hori ikuste dituzue, lehenengo txandako 3 partaideak, Lutxana lehenengo garetik, Busturialdea bigarrenetik, Laredo Kantabriako trainerua 3. Orezko txandan, Portugalete irtengo da. 3. Orio B, atzo Orio kirabazizuen bandera. Eta gaurkoan Ibaikak bere lidergoa defendatu behar eta nahi du atzo. Etxeko estropadan garaipenik lortu ez bazuen ere. Sailkapen orokorrean 11 puntu Ibaika, 10 Orio, 8 Portu, 6 Busturialdea, 4 Laredo, 2 Lutxana, eta historiari behiratuta 5 garaipen ditu hemen Orioko Arraun elkarteak gehien irabazi duen txalupa izanik. Gure kronometroak ere 0 ditugu, estropada astera doa, eta ea ba, hemendik seinalea ikustea dugun, patroiak 3 daude jada prest, Lutxana, Busturialdea eta Laredoko patroiak ikusiko ditugu, ea ariketa azkarren ematen zaien agintea, estropadazeko, ea ba, Lutxanari atzeratzeko agindua eman diote oraintxe bertan, Laredori, popa ere hainduz, ikusiko dugu. Bandera gorria, bai, hasi dira estropadak, hasi da. Elantxobeko traineru estropada, lehenengo paladak. Ea ba, ja ikusten ditu, lehenengo paladak, 3 traineruak. Ea ba, zenolako denborak egitea noskien. Eta lehenengo paladetan gaude, hor Elantxobeko traineru, etxeko trainerua bigarren kaletik joan da. Lehenengotik Lutxana, 3. Laredo. Aztertuko dugu gaurko 14koteak, aztertuko ditugu. Lehenik eta behin Lutxanan aldaketa batzuk, azken orduko bat ere aipatu behar dugu. Eta guri pasatako zerrendan Dario Gabantxo zegoen, gaurkoan ezin daritu, juvenila dela, lehenengo mailako juvenila, baina aldaketarik notablena patroitzan izango du Aitor Sautu, entrenatzaile irtengo da gaurkoan, Alejandro Hernández, lurrean utzita. Bigarren kaletik Busturialdea, etxeko trainerua, gaurkoan bakarrik 2 aldaketa, beste 12ak, tosta errepikatzen. Aldaketak dire kanpora de Bilbao eta Gangoiti barrura Gaiaztegi eta Ibai Arego Arana. Ibai Arego Arana aurrekalaria izanik, patroia Asier Arego bengoa dugu. Aita semeak, patroia aita, aurrekalaria semea. Ababorreko bandan, hankeko giza Peio Lozano, 2 gisa Asier Ruiz de Alegria, 3 gisa Oinatz Gaintza, 4 gisa Joseba Arevalo, 5 Alexei Goiriena, 6 Unai Gaiaztegi. Beste bandan, Oier Lekuona, Markel Berridi, Gotzon Duke, Oier Buena, Joseba Arenaza eta Kemen India Etxeandia.
Gordu Busturialdeako trainerua eta Laredon aldaketa batzuk, bai. Patroi beti isa Agustin Peña, Guso, aurrekalari Aimar Lerma, Ababorreko bandan Asier Caminero, Elier de Martín, Eneko González, Aritz Granado, Cristóbal Alonso historikoa, Markel Plaza, Estriborreko bandan Ibon Fernández, Markel González, Aitor Rodríguez, Abraham Barreda, Nikolai Prado eta Andres Silva. Estropadak 2 minutu terdi eman ditu jada bere lanak hasi zituztenetik. Ea ba, lehenengo erreferentziak ditu, nalik eta azkarren estropadamen jokoan dagoelarik, eta ea ba, zeinek inposatzen da ben bere ritmoa. Estropada honetan zier. Ea ba, ze txalupadan azkarrena gaurko egunez, eta zeinek eramaten dotzan bandera etxera. Favorito izanik Ibaika eta Orio Beko arraunlariak. Ea ba, estropada jokoan badugu 3. minutua. Jada, kanpoko boien bila daude 3 traineruak, kanpoko balizen bila. Eta gogorarazi behar dugu, beste estropada bat daukagula jokoan. Kasu honetan kae bat eta ETE ligako estropadak, Provisa ikurrina. Kasu honetan Portugaleten. Oraintxe bertan ETE ligako estropada jokatzen ari dela. Gu hemen erantxoben lehenengo ziabogaren bila gabiz. Ea ba, harik eta zer markatzen diguten denbora. Ziabogan lehenengo luze honetako denborak. Ea ba, zenolako emaitzak ematen dizkiguten. Momentu honetan Lutxana Busturialdea eta Laredo. Lutxanako trainerua parkatu errenteria ez Elantxobeko Busturialdea eta Laredo kaiku utzitako arraunlari askorekin doan trainerua da. Naiz eta Pejinuka izenaren izenpean lehiatu ikusiko dugu ea baziaboan zenolako denborak. 5. minutua oraintxe bertan estropada zienetik. Ea ba, emaitzak baditugun. Ea, lehenengo luzean zenolako denborak egiten dituzen. Ea ba, Busturialdea, Laredo eta Lutxanak eman dute ziaboga. Ea ba, denbora kalik eta azkarren ematen dizkiguten. Momentuz denbora ofiziosoetan hartutakoak. Ea ba, zeintzuk dian. Ariketaz karren ikusiko ditugu oraintxe berdan. Lutxana 5.45, Busturialdea 5.28, Laredo 5.34. Lutxanak 5.45. Traineruarentzat eta ea ba zenolako bigarren luzea egiten duten beraien etxean. Elantxobeko traineruko kideek
Momentuz lehengo postuan doaz. Asier Aregoren gidaritzapean. Eta ea zenolako marka egiten duten. Bigarren luze honetan. Ja ba. Busturialdeak egin duen denbora. Alik eta azkarren emango digue. Orain ikusiko ditugu referentziak. Eta momentuz dira ditugunak Busturialdea dela estropadako lehenengo postuan sailkatuta dagoena. Eta oraintxe izango dugu Busturialdeako zuzendaritzako kide den klasiko bat izango dugu gurean. Gaurkoan delegatu gisa ere bai. Jose Mari Peña, egunon. Bai, egunon. Bueno, momentuz estropadan aurretik, 6 segundu Laredori lehenengo ziabogan. Bai, bueno, lauko ziaboki da ondin jote itxaron epide. Bueno, ez dakit nolako urte hasiera izan dan klubantzat? Bueno, danarez usten dut, penaska, bai, bueno, hor dago traineru uretan, gente gaztiegaz da, bueno, ja neikude traineru gaur egunien, traineru bat okitzi uretan ja neikude. Pena bat, igual beti gaztiak, ez dago jarraitasun bat, edo Busturialdeak beti arraunlari batzuk baitu Teka-Ligan hemen sortutakoak, pena igual ez etxian egotia, ez? Bueno, horrek izen batako da dirue. Presupuesto handia batekar, Busturialdea esango lekide, gaur egunien urdei bai, hori zo. Ez da buelez, dana. Nola non hartu bide. Bueno, ze itxaso ere daukagu gaur, muitua dago, pixkat, baina ez gehiagi, ez? Ez, bueno, hemen esateko ganera ez dago, askorik dago, olatu ondoko Mario ditzuten datzen hemen, da bai, bueno, ez dago ondo, arraun egiteko ederto. Bueno, eskerrik asko eta sorte hon estropan zehar. Bai, zeuei. Hora izan dugu, historiko baten deklarazioa Jose Mari Peña, Busturialdearren delegatu, eta hemen ikuste ditugu. Itxasotik, jada 3 traineruak, 9 minutu erdiak pasata. Busturialdea, aurrena garbi, bigarren Laredo garbi eta Pena, Lutxana oso urruti ederra trainerua. Asko sufritzen lehenengo galet honetatik, ea ba, orain, olatu ona hartu du Asier Aregok, Maisulanez, Maisuaren erakustaldia. Oso ona Aregoren mutilek egiten ari da bizen estropada, baina Laredo ez da makali biltzen ari. Kantabriako txalupa gogan hartu Laredo eta Kaikuren arteko lana dela, aurtengoa. Ikusiko dugu hemen Moian Baren 82 momentu honetan. Estropada hasi da benetik, olatu ona. Pixkanaka, olatuarekin lanak, hemen badakizue, Trabeskako olatuak darela. Gehiengo handi baten, eta ikusiko dugu ba. Elantxo beharren ziaboga, bueno, hobeto esan da Busturialdearren ziaboga. Badakizue Elantxo eta Mundakaren arteko lankidetzan ateratzen dela Artarri traineru historikoa. Ea ba, 11 minututatik oso hurbil ikusiko dugu referentzia. Orain Asier Arego bere semeari, Ibairi, esan dio, zartu zakarrauna. Momentu honetan, ziaboa di, ona, bai! 11:06ko denbora hartu diogu, ea ba, ofizialak direnean denborak zenonako marka, oraintxe Laredo emango dau. Ta erori zaio arrauna Laredoren ziaboa, bai! 11:22, 21:22. Eta Lutxanako aurrekalariak orain utzi dio arraun egiteari, 11 minutu terdi daroaz estropada zienetik, ea bat ziaboan zenolako marka. Ai, estriborretikan. Ondo, salbatu du, 11:42, hankasartze. Egin dau, ikusiko ditugu denbora ofizialak direnen. Tiempos de segunda ziaboga, bigarrengo ziaboko denborak, Lutxana
11.42, Busturialdea Lutxana 11.42. 06, Laredo 11.22. Ondo esan dizkizuegu denborak, 11.06 Busturialdea, 11.22 Laredo, 11.42 Lutxana. Aldeak handiak dira. Ikusiko dugu, ea ba, urrengo minutuetan zenolako lana egiten duen, talde bakoitzak, eta Busturialdea dela momentura arte azkarren dabena, eta ea ba, luze honetan, eta ea ba, elgarri zera, ea ba, estropada hasieran, Busturialdea, y vamos a tener ahora al delegado de la Ederra. Egunon, delegado Lutxana, no sé qué valoración hacéis de momento de la regata. Bueno, de momento la regata pues no va como queríamos, pero bueno, hay que remar, hay que coger experiencia, gente joven, muchos de juveniles, ahí andamos luchando y intentando sacar la cadena para adelante, que no es poco. Sí, porque ya sabemos lo difícil que es ahora mismo estar en el agua y Lutxana ya lleva un par de temporadas seguidas, no sé, me imagino que para vosotros es satisfacción, ¿no? Hombre, por supuesto que es una satisfacción. Todo el esfuerzo que hemos hecho desde octubre, todo el invierno en tierra, pues a ver si ahora dan sus frutos en el agua. De momento no tenemos resultados, bueno, esperemos que lleguen. Bueno, seguís apostando en el proyecto por Aitor Sautu. Me imagino que al final se quiere dar esa continuidad, ¿no?, en el agua. Hombre, por supuesto, Aitor ahora mismo es la base de Lutxana. Si Aitor se marcharía, pues no sé qué pasaría. Intentaríamos seguir para adelante, pero él tiene sus contactos, tiene su vida en el remo y bueno, sería duro, pero los demás intentaríamos seguir para adelante. Bueno, la semana que viene remáis cerca de casa, remáis en Sestao, me imagino que llamamiento a la afición a que se acerque, ¿no? Hombre, eso en todas las regatas, lo que pasa que es lo que hay. Un pueblo pequeño, pues tampoco hay mucha gente que se dedica al remo. Es que ricasco y muchísima suerte en lo que resta de regata y temporada. Es que ricascote. Ba, hor daukagu Lutxana tarren hitzak estropada jokoan dagoela. Ea ba, ederrakoek emaitzak hobetzia dauzkien. 15 minutu orain estropada hasi denetik. Eta hirugarren luze bete-betean gaude. Ea zenolako emaitzak irtetzen daben hirugarren ziaboga honetan. 15 minutuak jada gaindituak. Estropada latztoa, estropada gogorra. Gehien bat kanporaka daukate denborari gazarrena, 28, Busturialdea adibidez, eta barrurantz 5 eta 38, 10 segundu gehiago eman ditu gaur Elantxobeko trainerua bueltako luzian. Ea ba, 16 minututik hurbil gaude da. Hemen Elantxobeko moiarrian, Elantxobeko espigoian. Portu txikia, herri txikia, baina eta gustora gatoz. Busturialdea Urdaibai alde honetara atzo Errenteria horeretan jokatu zuten estropada talde hauek. Liga honetako talek eta atzoko egunez Oriok eraman zuen bandera. Gaur imaginatzen dugu harrera egongo dela, alirona egongo dela Orioko herriko plazan, arratsaldeko 8 aldera izango da, betiko gisa. Orden, momentuz urte polita oriotarrentzat, atraineruak hirukotea lortu baitu txapelketetan, Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa eta Espainiko txapelketa irabazita. Eta betraineruak momentuz emaitza oso onak ekarriz herrira. Ea ba, gaurkoan berrestea baituten eta gaurkoan bandera eramango balute, lidertza ere eramango lukete. Ibaikari gutxienez berdinduz, eta gaindituz, baina bi bandera
eramango lituzke Orioko txalupak, eta horrek haustuko luke berdinketa, baina badirute momentuz bi gipuzkoarrak direla liga honetako 8ak, Ibaikakoak eta Orio bekoak, Kobujuk entrenatzen du Errenteriako trainerua, eta Angel Larrañaga Oriotarra. Ikusiko dugu, ea ba, 3. luzeko denborak alik eta azkarren ditugun, eta zenolako denborak ematen dituzen. Momentuz, Busturialdea badirudi estropadako lidergoan sendo dagoela Elantxobeko trainerua, eta estropada hautsi eta hautsi dago. Eta ikusiko dugu, azken luzean, badakigu zenolako maisua daukaten hasieraregoren gidapean. Eta txanda honetan diferentzia handiak daude momentuz. Busturialdearrak dira aurrenak. A ber. Luchana 18:00, Busturialdea 17:01, Laredo 17:34. Denbora ofizialako gaitugu, 17:0 bat Busturialdearentzat, 17:34 Laredo txaluparentzat, 18 minutu Lutxanakoentzat. Ere albistea Eteligako estropada dugu, momentuz bitxanden eta ero deustu gehin du denborarik onena, eta estropada hasteko 3. txandan Zarautzek izango du zantzioa 3 segunduko zantzioa. Arraunlari batek arrauna hautsi baitu, 3. ababorreko tostan doan arraunlariak arrauna hautsi baitu 20 segunduen barnean, eta horrek esan nahi dau, ba, Zarautzarrak 3 segunduko ebazpena izango dutela, irtera ez baitu baliorik izan. Ea ba, hemen azken luzean gaude, azken luze bete-betean, 19 minutu terdi, estropada hasi denetik, Busturialdea jaunda jabe lehenengo txandan, etxeko trainerua, eta ikusiko dugu, ea ba, zenolako denborak egiteko gai dizen. Momentuz, jaunda jabe dira. Etxeko trainerukoak nagusiak dira lehenengo txanda honetan, eta marka polita egin nahiko dute olatuetan. Ea ba, aurkariak marka horiek gainditzeko gai diren, ala ez, 20 minutuak pasata ditugu. A ber, mesedez, ez urten portutik. Ea ba, denborak momentu honetan 20 minutu terdiren. 20 minutu terdietan gara, esan nahi genuen 20 minutu terdietatik hurbil ginela, baina ja pasatu ditugu momentu honetan 20-40 estropa zirenetik. Azken minutu edo pare batean dauz, eta diferentziak oso handiak dira. Busturialdeak zulo eharra, estropa eharrari daiten Busturialdeako trainerua. Ea ba, olatua bata bestearen atzetik hasierarego hartzen, bakiu, maizu zarra ala, nagusiona, eta momentuz, nagusia, banagusitasunez, erakustaldia ematen. Ea ba, luze honetan, zenolako denborarekin bukatzen duten estropada. Ea ba, 21-30, Zuziria bezala, Busturialdea dator, Zuziria bezala. Badakite horrezko txandako traineruek marka imarko dutela, estropa eharra bota. Ea ba, 22 minutuak gaindituko dituzte, beste olatu bat, nagusitasunez hasierarego. Men zakur zarrak dira 3, Arego Peña eta Sautu.
baina ezagutzen dugu jada hasierarego zenolako patroi puxkadan, zenolako ibilbidea, kontxa bateko irabazlea da Urdaibaik eraman zeban lehenengo kontxa hasieraregorekin izan zen, denborak helmugan, 22 minutuak erreasain ditu dituzte, 22 terditik hurbil ibiliko dira, pasatzen ez badituzte, nik uste pasatuko dituztela, bai pasatuko dituzte, baina gutxiatik, hor azken olatua, azken bultzada, adi, bai, 22-27 hartu duguna, Laredo ondo bueltatu da, Ziabogan 33 segundu izan arren, bukaeran nik uste dut, pixka bat, rekortatzi lortu da bilela, ez asko, baina pixka bat bai, edo gutxienez diferentziak mantendu, 23 minutuak ja handituta, azken paladak, Laredoko mutilentzat, orain, 23-16 hartu diegu, eta orain ederra traineruko arraunlariak datozte, atzetik, zenolako denbora egiten duten, Lutxanako ederrako arraunlariak, hor dator ederra, ikusiko dugu ze denbora markatzen da ben, 24 minututatik oso hurbil, hor azken paladak, txalo, puskak, Aitor sautu gidatzen duen traineru garentzat, bai ederra, 23-53 hartu diegu, begiz jota, denbora ofiziali dugun, baina jungo gea publizitatera eta itzuliko gara bigarren txandako lehiarekin. Hor esko txandan lehenengo galetik Portu, bigarrenetik Ibaika, hirugarrenetik Orio. Bilbao forma parte de tu vida. Tú formas parte de Bilbao. Bizkaian dena konektatuta dago. Ala negozioak, nola ametsak. Ezagutza eskuratzea errazten dugu, baita etorkizuneko profesionalak bertara iristea ere. Bizkaibus, pertsonak mugitzen. Bizkaibus, Bizkaia mugitzen. Bueltan gara Elantxobetik, bueltan estropadako bigarren txanda jokatuko denean, eta aipatu behar ditugu, esan behar ditugu,
Lehenengo txandako bukarako denbora Garaie, Busturialdea 22-28-03, bigarren Laredo 23-16-88, azkenik Lutxana 23-53-30. Hemen jada, 3 traineruak juezaren aginpean, Portugalete lehenengo galetik, Ibaika bigarrenetik, Orio be hirugarrenetik. Hori atzeraiteko pixka bat agindua eman dio, Oian Manterola gazteari, oso gaztea. Ea ba, Portugalete, Ibaika eta Orio, 3 klubak juezaren aginpean daude. Ea ba, bandera gorria altzatzen da ben. Adi... Joko Ano, lesko txanda, Joko Ano, jarren arteko lehia lehenengo kaletik. Portu, bigarrenetik, Ibaika, hirugarrenetik, Orio, 3. Otso nagusiak jada, estropa dandare, Elantxobeko portu honetan, ikusiko dabe. Zen horango, estropa egiten duten, protagonistak izan baino lehen, aipatuko ditugu, traineruak atzetik aurrera, gaurkoan jarrileran, patroi gisa, Ranero, atzetik aurrera aurrekalari Aritze Derlaseka, Ababorren 6tik Xavier San Juan, 5tik Pablo Colomo, 4tik Arkaitz Fernández, 3 Pedro Gamantxo, 2 Mario Martínez Tankeko, Peio Askoaga gaztea, Estriborretik, 6tik Jonander Casaña, 5tik Aitor Moriña, 4tik Carlos García, 3tik Oyer González, 2tik Aitor Gixasola, eta hankeko Peio Fernández. Bigarren kaletik Errenteriako trainerua dijoa, Ibaikako trainerua, Ibaika susperregi, ligako liderrak. Eta gaur aldaketa desente atzotik traineru erdiak errepikatzen baitu, bere postuan. Patroi Ander Rekondo, aurrekalari Eneko Aramendia, Ababorretik, atzetik aurrera Ander Plata, Jordi Triadu, Lier Saiz, Oiera Jerdi, Iraitz Lamana eta Alejandro Fariña, Estriborretik, Ibai Bakero, Jose Antonio Pereira, Oier Gaiastegi, Aitor Legorburu, Endika Zanz, etxeko semea, Elantxo Begarra, eta hankeko Ander Urtasun. Eta bestalde bukatzeko, aipatuko dugu Orio, atzoko garaien alineazioa, atzo Orio Orialkik eraman zuen Errenteriako bandera, eta gaurkoan Angel Larrañagak aldaketa batzuk egin bai, baina erremlari batzuk nahiko finko erdikaldea errotu nahi dau. Patroi Oian Manterola gaztea, Mante, aurrekalari Ander Irigoraz, Ababorren, atzetik aurrera Iban Arrospide, Unas Aramburu, Beñates Naola, Oyerik Katzeta, Ugaitza Zigarraga eta Ibai Dominguez, Estriborretik, Jon Trezet, Unas Uralde, Martin González Bolman, Uruguaitarra, Oian Gozategi Urbieta, Unai Otai eta Beñat Susperregi. Historikoa. Eta, ea ba, hor, Mirotza, ikusten dugu, Mirotza arraroa, Txurita Gorri Mugardosek, utzitako traineroa dela, aipatu bai digu mikrofonoetatik kanpo Angel Larrañaga, Bestarruza traineroa dela, eta momentu zaiek erabiltzen ari direnak, dira, bai, eta Iker Zabalari lagazioten frogak egiteko, baina traineruak ez du apostoin traineru honen alde, eta gurekin Busturialdeako delegatua Fernando, zorionak. Bai, egunon, eskerrik asko. Bueno, txanda nagusitasunez eraman duzu, etxeko trainerua izan da, estropada polita den da. Bai, bueno, lehenengo estropadatan ba ikusi do, ezta? Ba, guretik eta Lutxana eta Laredora ba tartetxue dauela, eta bueno, ba, pentsaleken ba, gaurre irabazingo bela estropadien. Ze nolako sentsazioekin juten zeate? Bueno, ba, ikusbiko da, ezta? Hau txandi, ezta? Ba, ia zelan geratzen gari zenen eurekaz. Alegine, ba, beti, ba, ia aurreratzen bagara euren deporatara. Bueno, oain
bigarren txanda jokoan, 4. minutua, minutu bat gutxi gora bera ziaboa emateko, imaginatzeot, denborak teorian zuenak baino hobeak izan behar dire, baina zergatik esameztu ez? Bai, teorizen bai, hobi hauek izan bidire, baina, bueno, beti pasalik edo zer, ziaboa bat utxein, edo traba, edo zeo zer, baina, bueno, gure esperantzi hori da, gitzinaka, ia hobetzen gun denporak eta aurreratzen gari zen apurtxu be, pelikan egoteko eurekaz. Esperantza, lehen aipatu du peina, zaila ala itxasuan egotia, baina beti daukagu Busturialdea, lehen Lantxo eta Muntaka isa parte hartzen zenuten, orain klubak fusio bat izan du, beti mantentzea, beti meritu bat, ez? Bai, hori da, alegindu bide, uretan egoti ez da, eta, bueno, gerota jente gitxia dago arraunin eitzeko, eta, bueno, aurten ganera eukigu aukera txiki bete bigarren trainero bat atateko, baina, bueno, askarin izen da, baina, bueno, alegine eitzen gu gazte gentiaz, eta holan segidu bide. Eskerrik asko, Fernando. Bale, bai, agur. Hor izan dugu, ziabogako denborak izango ditugu alik eta azkarren. Momentu honetan, txaloak lapejinuka traineruari, uratzetikan pasatzen ari dira. Adi. Aipatu. Behar digute. Denborak. Alik eta azkarren. Ziabogako denborak, Portugalete post 30, Ibaika post 32, Orio post 22. Orio ekartu du aldea, bost 22, bost 30 Portugalete, bost 32 Ibaika. Momentuz bakarrik Oriobek hobetzen dau Busturialdearen denbora eta ligari kolpea ematen orain Angel Larrañagaren trainerua. Eta guk berriekin ere goaz, San Juanek irabazi baitu Provisa bandera Portugaleten, eta ligako estropada San Juan, lehenengo galetik, bigarren Zarautz, hirugarren Kaiku. Eta guk protagonista izango dugu, oraintxe, estropada burua den Oriobeko delegatua Xabier Altuna, egunon. Egunon. Bueno, momentu dut emaitza ia ezinio bila, ez? Bai, egile esan, igual espero gabia, atzoko estropakin, sekulako estropa intzuen atzo, gaztiak, bai, rekorridua berezila esan, estropa arraro xamarra, bero ondila, eta sekulako estropa intzuen. Eta gaur honet horiga, hori, esperantza ondila egin, baina betire hankak lurren dazkaula. Eta ikusten da aurrengo largo honetan, bentaja desentia lortu deula, 8 segundu, eta agontatzeuen. Ez zaitugu ondo entzun bukaeran, atzo estropa gorra bai, baina gaurkoan. Bai, gaurkoan, hori, esperantza egin etorri atzoko ikusita, baina jakin da, Ibaika oso fuerte badakaula aurren, eta igual itxasuan gu baino beto moldatzeanak, hasiera baten, baina gaur ikusita aurrenengo larguan 8 segundu bat atzeskaula, agontatzen gure mutilak. Aurten Oriobek egon zan momentu bat, inkluso zeuek aipatu zenuten zalantzatan egon zala, arazoak, kompletatzeko, baina bukaeran txalupa oso polita kompletatu duzu. Bai, urteroko kontua da azkenen, hor azkenen mutil asko jotzianen beti gara, beko ontzilak gatzea, kiliko logeatzea, kantidadez, eta orduan beste klubetatik utzitako arraularik eskatu berri izate ditugu, eta ez dugu jakiten temporada hasieran zein eukitzia lortuko den, baina guk esfortzu hon egin dugu, eta hor Tolosakin hitz egin da, Donostiakin hitz egin da, San Pedrokin hitz egin da eta Ondarrukin hitz egin da, lortu izan dugu, lortu dugu aurten, trainerua uretan eukitzia, eta mutilak gazte dira, asko juvenila dira, aurki mugik horreti datostinak batzuk, bateletatik handatostinak beste batzuk, baina demostratu buena da, gogua ondia dakela, eta atzoko emaitza horren adiresle da. Orioko herria txarto hitzen hasia dago, aurten pasan urtean balkoira igo ez, baina aurten gaur laugarren ez igoko zarete, igo zineten Gipuzkoa, Euskadi eta Espainia lehenengo traineruakin, gaur B traineruak estreinatuko du,
ez dakigu bandera bakarrakin edo birekin estrainatuko guen, baina imaginatzen dut ere klubantzat gogoan garria ala, ez? Bai, herriare ikustea, guztua dola, oandikan hasi bakarrik, nire denbora da, baina oso ondo hasi deu, eta hola segi behar deu. Guk azkenen, garaipenak badatosti, baina guk lanean segi behar deu, laneako gogoz gaude, eta hortan segiko dugu, guain arte bezala, lan da lan, eta hori da gure filosofia. Lehen aipatu dugu zutan itarten, enbarrun, baina deia herri jantzat, imaginatzen dut betikoa ez, igande izan da, arratsaldeko 8 harrera. Bai, gaur arratsaldeko 8 aliron deitze hori joan, eta beko mutilakin han izango beha, atzaldeko 8. Eskerrik asko eta suerte, ea gero itzaitea gaun hori seinale hona izango baita. Bai, eskerrik asko, a ber. Orioko delekatua, bigarren uzian, eta zuziria bezala atozte. Azkar, kriston estropa da! Oian Manterolak! Patroitzapean, erakustaldia hemen, 3. kaletik. Eta busturialdearen denbora goitik eta behitik dituko due. Ea zenolako marka, 10:19 momentu honetan, estropada bete-betian, orori jo. Oian Manterolak, Ander Irigorazi, esango dio Azkar, arraunian laga, oaintxe bertan esan dio, trinkeatea. Ea Baztiabogako denbora zein dan. Orio pizkat pasatu da, baina segurutik 10:44 hartu izkiu. Ibaika Portugaletenen gainera bota dabe. Hor bi aurrekalariei agindua bi patroiek. Paretxu. Ja Ibaika. Ja Portu, 11:00 eta 11:02 hartu izkiu. Ibaikari pare bat segundu kendu behar zaizio. Baina momentuz erakustaldia Orio be favoritoa. Dirudi, Angel Arrañaren trainerua. Ea bigarren Ziabogako denbora ofizialako gaitugun. Momentuz hirurak. Azkarrenak izanik, estropa puxka botatzen. Eta Orio beren estropa da ere itzela izaten ari baita. Orio bek botatzen ari daben estropa da. Ikusiko dugu ea luze honetan erabakitzia nortzen da bien. Bai, ere egi deituak. Ea luze, honetan luze bikaina. Egiten ari dira. Oriotarrak eakustaldi ematen. Eakustaldi eharra. Ziabogan. Hor ikuste dituzue, arraunean oso ondo, beti golez, bikain mirotzakoek, ea orain denborak ematia baduen juezak. Denbora horien konfirmazioan gare. Eta esandakoaren arabera baditugu 10:43 izanen da mirotzan traineruaren denbora. 10:49 Ibaikarena. 11:02 Portu, denek gainditu dituzte beste denborak. Eta ea oain luze gogorro honetan zenolako markak egitea dakaden. Guk ere izan dugun bezala Portugaleteko herri joan estropa kae bat liako estropa da. Momentuz lehenengo txanda jokoan deustu da aurretik doana, 4 segundu Ondarribiri, 7 Camargori, 10 Castrori. Ea estropa da aurrera doan. Eta orain izango du gurean Ibaikarren delegatua Zurine Alberdi. Zurine, egunon. Egunon. Bueno, Zurine gaur momentuz biharren Oriok estropa puska botatzen ari baita, ez? Bai, hasieratik ikusi da Orio aurre hartu duela, estropada ona, bai atzo eta bai gaur, eta bueno, dirudienez horrela bukatuko du.
Ze valorazio egitegu klubak momentura arte egiten ari da denboraldiaz? Nik uste positiboa dela. Azkenean lehengo urtetik aurtengora aldaketa hori, klubean aldaketa handiak egon dira, entrenatzailea aldatu da, prestatzailea ere aldatu dugu, eta salto handia egin dugu. Egia da ondo hasi ginela, baina ondo jarraitzen dugu. Azkenean bigarren postu bat ez da postu txarra, ez? Baina, ematen du hori bandera ez ezunez irabazten, ematen du postu txarra dela, eta ez da horrela. Gu pozik gaude, jarraitu behar dugu lanean, azkenean etorkizuneko proiektu bada, eta ondo aigea, horrekin jarraitu behar dugu, eta listo. Gainera, behiratzen badu mapa, Ibaikan alde batera Tiburoiak, beste batera Tiburoiak, klub txikia izanik, San Pedro, San Juan, Hondarribi, Orio denak dituzu albotik. Bai, hori da, azkenean herria ez da oso handia, ez da oso txikia, baino elkar klub txikia gera, eta azkenean errentenin arrauna ez da, hori Orio baten edo San Pedro baten bezala bizi, ez? Orduan, urtero traineru hauretan eukitzea guretzako logro handia da, eta hori, lanean jarraitu eta listo. Neskak maila txukuna eman du aurren moraldian, ez genitu nahi patu pasan astean nahi biez, baina datorren astean hasiko du Eusko Tren Liga, ez dakit zenolako esperantza, badirudi Ibaikak aurrera pausutxoa emango da bela, ez? Bai, azkenean hori, ez bai mutietan eta bai nesketan aurrera pauso handia eman da, eta neskak badirudienez ere ez, hasieran hori negualden igual hasieran ez genuen asmatzen, baina ikusi daia udara gerturatzen aizanen bezala, azkeneko estropadatan asmatu dutela txapelketako emaitzak hor daude, emaitza oso positiboak, neskak oso gogotsu daude, eta ikusiko dugu, nola joaten diren. Zurin Alberdi eskerrik asko beti bezala. Zuri. Hor izan ditugu Zurin Alberdiren hitzak, momentu 16 segundu Orio beren alde, estropadak 16. minutua pasa du, ikusiko dugu ziaboako denborak ariketa azkarren baditugun. Oan hartu Kai Biligako 3. jardunaldi hau dela. Orio daukala bere esku bandera, oraintxe ziabogan daude. Pixat luzetxio joan zaio Oian Manterolai. Arazo pixat, baina salbu, ona, salbatu beharrekoa. Eta orain itzuleako lanak. Hauek ez dute bandera ibarkatu nahi. Hauek bakite gaur saria egon daitekela. Gaur herriak saria emango diela. Biharren esango nuke Portugalet izango ala, bai, biharren Portu, Garrilera, ziaboa oantxe bertan egon dau. Eta Ibaika atzetik, errenteria horeretako trainerua, denbora ofiziala konfirmatzen dizkiguten. Oriok estropada haundia egin, haundia. Ziaboako denbora, Portugalete 16:58, orain emago izkiue 17:06, denbora. Orio 16:34. Oriok 16:34, 24 segundora, 16:58. Portu 17:06 Ibaika, momentuz Ibaikaren aurretik Busturialdeakoak. Eta badirudi Oriok eramango da bela. Bandera. Olaintxe. Dare. Bueltan. Talek Oriokoak. Estropada nagusitasunez. Goitik bera. Jaunda jabe. Oriotarrak. Eta adi guk ere jarraipena egiten Provisa banderari, Portugaleten, 9. minutua lehenengo txandan. Eta deustu, aurretik du joana, Amargota Hondarribi oso urbil Castro hori gaur, 4. kale txarra tokatzen zaio eta oso urruti momentuz. Jose Luis Kortak idatzen du, trainerua
Guratzetik joaten nari hau, Busturialdea, Artarri trainerua, Xeraregoren gidapean, badejo aztik portura, bakite bandera irabazteko iraultza handiegia gertatu beharko liratekela, 27 segundu izan baitire azken ziaboan. Eta ikusiko dugu, ea ba, zenolako denborak egiten dituzen helmugan. Bandera irabazteko 22, 38 biharra, bakite zindan lana bi traineruek. Eta lana ez dela makala ere badakite. Ea ba, azken minutu hauetan zenolako lanak egiten dituen Orio, 20 minututik bera oraintxe. Eta ikusko dugu. Ea ba, Oriotarrak zenolako marka egiten duen. Hor ikuste ditu urrunetik Bestarruza traineruaren txopa ikuste dugu. Oian Manterola Mantek gidatuta erakustaldia ematen. Erakustaldia gaur jaunda jabe Elantxobeko uretan. Nagusiak izanik asteburuko festa handia prestatzen. Arratsaldeko hor ikuste dituzuen denbora, 22-28 ez, hori da erreferentziazko denbora. Hori Busturialdeak egin daben denbora. Hori gainditu beharrekoa, momentuz 42. Estropada bete-betian. Estropada onian Orio. Bandera eramango du etxera. Zuziria dituko da. Momentu batzutan Orion. Eta bakizue, zuziri bat Orio be bandera. Bi neskak, 3 mutilak. Hor bakarra dituko da, baina fuerte gainera San Pedro egunare Orion jaieguna dute. Hortaz, parranda luzatuko dute. Eta kolpea emango diote ligari, kolpea. Orio nagusi. Angel Arrañagarenek. Nagusi. Eta zerakustaldia eman duen, Zerakustaldia txikito. 21-18. Oaintxe bertan. Minutu bat sartzeko, 10 bat segundu izan dituzte, oaindikan lanak. Bukatzeko, Oriora dijoa bandera! Orio! Bandera Orio! 21-52 eman dio! Erakustaldia Orio! Bigarren postuan Portugalete izango dabe. Urruti, ea ba, oraintxe bertan, Portu, 20 segundutik gorako aldeak. Portu, bai Portu 22-20. Eta hirugarren Ibaika. Bai Ibaika 22-21. Ibaikak libratuko du hirugarren postua, lortuko du. Ta berriz etorria txintxo gurean, ta txintxo eta poziko haintxe. Xabier Altuna Orio be zorionak. Eskerrik asko, bai, oso pozik, sekulako estropa indue, bentaja ondutia sartu je, bai beretan dako eta bai bestetan dako mutila idi, eta kristona, hemen juvenil asko daude, patroiak 16 urte, hau ikeragarria da. Hori esan nahi dau, Orion arrobila da, hola. Bai, hortan nahi lanen, eta hemen ikustea azkenen ez, emaitzak launtzeu eta mutila irire launduko je, emaitza horiek, bai, gogo ondila dake, baina horrek beste puntu bat emateko. Eta bai entrenatzen segitzeko, hauek, mutila hauek negua ako traineruko jendiak indue, eta antzematea, oso lan hona induela, eta geho, entrenatzailea Angel Arrañaga, maizu handi bat, eta ikustea hemen emaitzak erakusteue. Etorkizuna Oriok ziurtata dauka, mutila hauek baitu adibidez kanpoko batzuk, esan duzue beste klubetakok,
Baina guri harritzen gaituna, Uruguaiko beste bat, Martin González Bolman, kluban 3 uruguaitar dituzue, bi lehenengo traineruan. Bat, B traineruan esango dugu, bigarren traineruan. Nolatan? Kasualidadez, tokatua. Martin entrenatzaile bezala etorria, aurten, kadeten entrenatzaile hortako etorri da. Eta gero, ikusi unen trainerua eta zer dan, eta gogua sartu zailo, behan arraula ja izan dagoa da, aurki mugiko horrekua. Eta gogua sartu, eta probatzeko gogua, eta, hemen txe dabil, traineru barru sartuta. Xabier Altuna, zorionak, gozatu lidergoaz, gozatu banderaz, eta nahi bai duzu herriari zerbait esan? Oso ondo, eskerrik asko, eta hori, gaur San Pedro eguna izan da, eta mutilak 2 bandera irabazituela ikusita, ea merezi duen bezalako harrera egite jaun hori jaun, seguro, no? Ez dakat inungo dudikan, eta hori, San Pedro egunez gaur izangoa, 2 bat atxalua hori jaun. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Bandera, hemen barruan emango zaie, portu barruan emango zaie, hori jo kirabaziu bandera, hori jo beko txalupak, palmaresean bigarrenez, klubarentzat orokorrian 7garrenaz. Lortu dabe hemengo bandera, 5 lehenengo txalupa, beste 2 bigarren txalupa, bukitzarongo dugu denbola ofizialak ditugun ez, ofiziosoak gisa, 21, 52, Orio, 22, Portu, 22, 31, Ibaika, lehenengoa izan da Orio, bigarren Portugalete, 3. Ibaika, 4. Busturialdea, 5. Laredo, 6. Lutxana. 37. traineru estropadako emaitza ofizialak. Oantxe izan ditu. Orio 21, 52, 53, bigarren postuan Portugalete 22, 20, 77, 3. postuan Ibaika 22, 31, 56, laugarren postuan Busturialdea. Baitu denborak, 22, 21 barkatu, 52, 53, Orio, Portuk, 22, 77, Ibaika, 22, 31, 56, laugarren egin dau Busturialdea, 22, 18, 03, Tiempos oficiales de la regata del Anchove. 5. postuan Laredo, 23, 16, 88, eta azkenik Lutxana, 23, 53, 30. En el cuarto puesto Busturialdea. Azkenik Lutxanako Arraun elkartea, Erandioko trainerua, sailkapen orokorrera jotzen badugu, Orio, da lider, igoera lortuko luke, 16 puntu, bat gutxiago Ibaika 15, 3 gutxiago Portugalete. Aldo zure sartu portura banderi hartzeko. 13 puntu dituela. Eta maiota bebai. Busturialdea 9, Laredo 6, Lutxana 3. Orio beri ja agindua eman zaio portura juteko, portuan itxaroten ari dizala autoridadiak bandera emateko. Buruz gurria, amaitzu estropadie, eskerrik asko. Horaintxe eskerrak ere gurutz gorriarentzat, amaitu baita estropada, gizarongo dugu, baina lehenik eta behin gogoratuko dizuegu datorren astean jada, emankizun bikoitzekin hasiko garala. Larun batean, goizeko 11 gitxietatik Sestauko Ibai adarrian egongoa zela, Sestauko estropada, eta Kai biligako estropadak jokatuko baitire, eta Domekan, igandean, 11 gitxitan, Zumaian izango gara, Zumaiako udalaren ikurrina, jokatu baitabe, eta Kai bat ligako estropadak izanei. Ea zenolako estropadak
botatzen diren datorren astien. Angel Larrañaga gidatzen daben trainerua orain Hegaluze barrira dirigitzen ari dabe. Hor ikuste ditugu arraunariak. Oian Manterola alik eta azkarren igoko dabe bandera astintzera. Olaintxe korda botatzen, hor ikusten dugu Angel Larrañaga be bere mutilekin estropada Buruz gorria, estropada maitxu, eskerrik asko. Eta lider berriak dira, sailkapen orokorrean, Orio be 16, Ibaikak 15, Busturialdeak ez Portugaletek 13, Busturialdeak 9, Laredok 6, Lutxanak 3. Hor, Oia Manterola, igoko dabe, hor ikusten dugu, bandera La Rosa, Elantxobeko bandera. Ea ba. Maiota emango zaie. Jantziko dabe, Oia Manterolak, Maiota momentu honetan. Orio da lider berria, Orio. Irabazi dau. Elantxobeko estropada, txaloka da, eharra. Beraien zaletuen partez. Eta ikusiko dugu. Eta orain, horra zaten Oia Manterola, bandera zurea da. Aupa Orio. Aupa Orio. Gogoan hartu Orio zaleak, arratsaldeko 8:00 Aliron izango zuela herriko plazan, San Pedro festak ospatzen ari den herria baita. Eta guk jada moztuko dugu, Elantxobetik gogoan hartu hurrengo larun batean, goizian zestaun izango erela, eta hurrengo domekan Zumaian, zuekin gurekin gustura, emanaldiarekin gustura geratu zarretenerakoan, eta espero dugu hurrengo larun batean ere gurekin konexio egitea. Eskerrik asko, hurrengo zapatura arte. Bilbo zurekin, Bilbo zurea. Bizkaian dena konektatuta dago. Ala negozioak, nola ametsak. Ezagutza eskuratzea errazten dugu, baita etorkizuneko profesionalak bertara iristea ere. Bizkaibus, pertsonak mugitzen. Bizkaibus, Bizkaia mugitzen.